Bilboko misterioa. Ilusioan izpretatu gantzen dugu eta espero dugu gustukoa izatea. Gure historian Norvegiatik gertatzen da. Bertako hoteli garrantzitsuenean oso margolari ezagun baten lanak erakusten dute. Gure protagonistek interes handiak dute koadroengatik, baina kontatzen jarraitu beharrean ikus dezagun, aurrera. Lapurrik harrapatzen. Ara, begiratzen hartzen duen egukarian. Leon, jotxe eta tigre, lapur ospetsuak, kalean daude berriro. Azkal pasaira, amarruteo. Gainera guiz, agirek atzeratu berikorenak. Zer jartzen duen kontutan? Picassoren koadroak Hilton hotelean. Segurunik, Leon, jotxa tigre, izango ere. Bai, gainean guizuan izango gira. Bazpada, Hilton hotelean. Lasai, Marion, adina beste ikazta. Aldera urtetik azkena. Picassoren koadroak Hilton hotelean. Jumeako dagoa. Zeur oso koadro politek bikoitzu. Ta gaine hotela ezautzeko izango dugu. Ta ni jaukin pelukeria jumeakot. Eskerrak ez betuzten harrapatu. Superboy utzi du pareta hori. Tronko, begira zekartzen duela. Bai, oso tipo enrollatu zen Picassora. Zergatik ez dut ikustera? Eskolako paretari pintora dago daiet eta ez nago oso inspiratuta. Zuk uste aldezu Picasso kolegari inportako litzaiotela bere kuadroa gure eskuetan bukatzea? Ba, ideia hona izan dut. Kuadro hori irakurtzeko irrikaz nago. Zabizela nabarrotze pasatu dezu aldatu da honetara. Bai, bera zap-zunda. Nostres, behira zekartzen du kartzelo horretan. Picassoren koadroak Hilton hotelean. Zela, lanetxeko gabarik entzaizu. Bai, tronko honi gozen nabentzat. Baita nire, txakurtzu bero bat jamonukan zerbeza txarro bat tekin. Bazten da, gikarte pitxatu behar nahi lapurretan. Orain Hilton hotelean gaude. Bertan dago erakusketa eta bertan gertatuko dira hurrengo pasarteak, ikusi. Atxaldon, ikusten duzu Picassoren erakusketa? Ez. Lanik jagatoz, Walker teniente a la fin de la inspectore había zure laguntza behar dugu. Arazoren bat alda? Bai, uste dut, Leon, jotxe eta tigre lapur ospetsuak hemen ongo hiela. Non ez dutala gereze. Hor eskuta zentzazte, inor ez zentziatuko.
Bai, gainera interes berezia du. Ez, oraindik ez, programa batean izango da.